utzi, eta mineken dabe lekuan apur bat egin burtzi. Hori baira etorrita etxaun zer dugun ikusi, Larrabetzuko gaztetxean edadekuak nauzi. Zirikatu guran oso antza humore honean, enazleku honean jarri zuen aldamenean. Baina esan beharko dut nik egia azkenean, zarrak begira dagoz bai eta gazteak lanean. Pikutara joan jakuz garai bateko usteak, akordu honak eta akordu tristeak. Lanean egongo dira lagunak, zenideak eta besteak, hemen bakarrik ikusi doguz izpirituz gazteak. Baina hemen zer gertatzen dan, gaur nik dut esango, eta aitortzen dut igual hau izango dela grosso modo. Baina ezke organizadore daukie albortako zoro, eta galdaka oztar bat Larrabetzun ideologo. Hori ezateko hartu dozu Igor eskaza unean, eskaza eguna eta bardin eskaza gurean. Zoro ez da gaztetxua, agotzon ez da umean, baina barruan dekien Peter Mamal sindromea. Apurra jota itxinau horrek amroso modorekin, erantzun bat pentsa gura haren ekien jakin. Ez aitezela sartu albortako matarifeakin, txarriak hilken dauz eta pentsa isu pertsonakin. Lengo bertzoa botalot, eta esan dauztiet mesedez, Larrabetzun hori bai, baina Larrabetzun hori ez. Bueno, horrogan olantxik jarraitu eixue errez, aldan artean bihurri etxaunen uleak legez. Neurrian bihurri bainere uleak legez, holan ibiliko gara bihurri eta trabez. Baina zuek bekia da zartxu sentitzen zarien lez, ezaren zuen gehitu eskuzuen hori baitik mesedez. Eta asegurauden dut perdiko poltza, zindagipena zela hori aitortzeko lotza. Baina abadea hor badau entzun daizela aitortza. Hau da gure betiko etxie eta gure betiko hotza. Badakizue aldie egoten da Bizkaiatik Bizkaiara,
Batzuk oiu eiken dabe eta beste batzuek algara eta etxaunek ezaten daben moduen buzartu gara pider bada baina honen moduko gabetan ezke gaztetu eiken gara. Gaztetu eiken zarien hain da kontu nabarmena, baina ez da zuzena gaur esaten dozuena. Kontatu behar dozuen honei behin pasauiakena, hemen erdia kobratu eben gaur igual laurdena. Udaletxeko esperientzia gura neuskizu bota, obispaua aelipau gendun, gehiago ezin da konta. Baina hau da agurren ordu eta honena dautzuegu opa, eskerrik asko gotzon aintzina etxe.